Egunon, kristau fededunok. Jesus jarraitzeko indarbila zatozte guztioi ongi etorri beroa. Bizitzatik eta bizikeratik aparte, bizi daiteken zerbait dela fedea uste izan dugu askotan. Horregatik Jainkoa eta Jesus mundutik aparte bilatzen dugu. Egunerokoan gertatzen den elkartea eta topo egitea da fedea. Egunero elkartzea eta topo egitea, horixe da fedea. Baina egunerokoan etekina, bilaketa eta lorpena besteri bilatzen ez badugu, nekatu eta bizitza ilundu eta zaildu egiten zaigu. Ta sarea nora bota jakin ezinik saiatzen gera aspertu arte gaurko evangelioan apostoluak bezala. Gure eguneroko ardura eta saiaketetan laguntzeko giza historiaren bideetan dabil berpiztu den jauna. Sarea botatzen erakusten dabil, gure behar eta goseak asetzen eta itsas bazterrean asetzen eta atsedenerako bazkaria prestatzen. Zatozte eta jan esaten digu bakoitzari. Deitzen gaituena jaun berpiztua dela ohartuko algera. Sinisten badugu kanta dezagun, abestu dezagun, denok misterio handia, zutik jarrita. Abestu dezagun denok misterio handiena, garaiturik eriotza, piztu da Jesus Jainko. Ekaitzaren ondorean eguzkia agertzen da, garaiturik eriotza, Jesus ona berpiztuta. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Arreba eta anaiok, aleluia. Jesus jauna berpizturik betiko bizi dena izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Igandero, Jesusekin bat egiten dugu gure batzarrean. Horixe sinesten dugu eta horixe ospatzen orain hemen. Misterio eder honetan sartu gintuen bataioa ekarri dezagun gogora, eskerronez eta kantuz. Denok, ura. Ura, parura,
sálvame meses, ibaika datoz herrira. Batalloko ponte maitenik, askatzaile dago zura. Erabat berrituko gaitu, unauen espiritua. Aleluya, bizku zaiguta, espirituaren jauna. Izaki berrituen kantuz, gorez jauna, aleluya. Eta orain, berpizturik, bekatuak kentzen dizkigun bildotsa, gorez dezagun, aintzaka eta goraka. Eserita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko izorren. Denok. Aintza zeruetan jainkoari, eta Añautita eder zaitu golako, gorazu beden katuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izorren. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko baita argutiduna, gorez bezuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izorren. Jesucristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu ondoko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izorren. Zu bakarri santua Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko izorren. Zutik otoitzerako.
Egin dezagun otoitz. Oi jainko, poztu dadila beti bizi berritu eta gaztetu duzun zure herria. Egizu, zure seme alaba ordeko izatea berreskuratu izanaz posturik, usterik sendoenaz itxaro dezagula piztuera eguna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Agintarien aginduak baztertu beharrean aurkitzen da lehenengo elkartea. Jesusek agindutakoaren aurka baizikoa zen. Kristau izatea ez da inoren aurkalaria izatea, ez da zerbitzari zapaldua izatea ere. Hala esango digu apostoluen eginak liburuak. Ser cristiano no es ser contestatario ni peleón, es ser servidor de buena noticia, nos dirán los Hechos de los Apóstoles. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, apaiz nagusiak esan zien apostoluei. Ez algen izuen zorrotz agindu ez irakasteko Jesusen izenean? Zuek berriz, Jerusalen osoa bete duzue zeuen irakaspenez. Gainera, gizon horren heriotzaren erantzunkizuna geuri leporatu nahi diguzue. Pedrok eta gainerako apostoluek erantzun zuten. Jainkoaren esana egin behar da aurrena, ez gizakiena. Gure arbasoen jainkoak piztu egindu zuek egur batetik zintzilik hil zenuten Jesus. Jainkoak goratu egindu bere eskuinaz, buruzagi eta salbatzaile eginez. Israeli bihotz berritzea eta pekatuen barkamena emateko. Geu gara gauza hauen testigu, geu eta esaneko zaizkionei jainkoak ematen dien Espiritu Santua. Jesusen izenean hitz egitea zorrotz debekatu zieten. Ondoren, askatu egin zituzten. Apostoloak pozez atera ziren batzarretik, Jesusen izenagatik irainak jasateko jainkoak duin aurkitu zituela. Jaunak esana, goretzen zaituten jainko, onik atera nauzulako. Denok, goresten zaitut ene jainko, onik atera nauzulako. Goresten zaitut jauna, onik atera nauzulako. Etxaiei nire lepotik posten utziez diezulako. Jauna erioleizetik atera nauzu, zulora jaiztear nengoela bizi berritu. Goresten zaitut ene jainko, onik atera nauzulako. Kanta jaunariaren fededuno, gore txazuearen santutasuna gogoratuz. Une baterako da haren asemea,
bizi guztirakoaren ongi naia. Arratsaldean egarra da gurean, poze zoiua goizean. Goresten zaitu ene jainko, honik atera nauzulako. Izadiaren oinarri da Kristo esango digu apostoluen eginak kontatzen dituen liburuak. Ta Kristogandik aparte, ez dago kristautasun edo fede bizitza egiazkorik. Al aclamar a Cristo no podemos desoír las aclamaciones del resto de las criaturas, pretendiendo ser nosotros los únicos y diferentes a los demás. Escuchemos del libro del Apocalipsis. Apokalipsia liburutik. Nik, Joanek, ikuskarian tronuaren, bizidun izakien eta zaharren inguruan zeuden aingeru askoren ahotsa entzun nuen. Milaka eta milioika ziren eta hotsa handiz zioten. Hila izan den bildotsa bada nor ahalmena eta aberastasunak, jakinduria eta indarra, ohorea, aintza eta gorespena hartzeko. Eta zeruan, lur gainean, lurpean eta itsasoan dauden sorkari guztiei, hau esaten entzunien. Tronuan eseria dagoenari eta bildotsari, gorespena, ohorea, aintza eta agintaritza gizaldi eta gizaldietan. Lau izaki bizidunek, amen erantzun zuten. Eta zaharrek auspeztu eta urtu egin zuten. Jaunak esana, Gizonek egiten duguna edo jainkoak egiten duena da baliotsua. Jesusen hitzera saiatzen geranean, dena emankor gertatzen zaigula esango digu evangelioak. Entzun diezaiogun Jesus iberari evangelioan. Kanta dezagun pozen zutik jarri eta aleluia. Denok aleluia. Piztu da Kristo gauza guztiak egin zituena. Eta gizadiaz erruki izan duena. jauna
Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesus Tiberiadesko itsasbazterrean agertu zitzaien berriro ikaslei. Eta honela agertu zitzaien, elkarrekin zeuden Simon Pedro, bizkia zeritzan Tomas, Natanael Galileako kanatarra, Zebedeoren semeak eta ikasleetako beste bi. Pedrok esan zien, arrantzura noa. Haiek erantzun, bagoaz gu ere zurekin. Atera ziren eta ontzira igo, baina gau hartan ez zuten bat ere hartu. Egun sentian Jesus ur ertzean agertu zen, baina ikasleak ez ziren konturatu Jesus zenik. Jesusek esan zien, mutilak, baltuzue arrairik. Eta haiek, ez. Jesusek orduan, bota sarea ontziaren eskuinaldera eta aurkituko duzue. Bota zuten bada eta ezin zuten atera arraiketaren handiaz. Orduan Jesusekan hain maite zuen ikaslear esan zion Pedrori, jauna da. Simon Pedrok jauna zela aditu zueneko, lotu zuen atorra, beste jantzirik ez baitzuen, eta jauzi egin zuen itsasora. Beste ikasleak ontzian etorri ziren, sarea arrastaka zekartela. Lehorretik 100 metrora besterik ez baitzeuden. Lehorrera jaitsi zirenean, sua aurkitu zuten, eta zu gainean arrai bat, eta ogia. Jesusek esan zien, ekar itzazue arrai batzuk, hartu berri horietatik. Igo zen ontzira Simon Pedro eta lehorreraino ekarri zuen sarea, 153 arrai handiz betea. Eta hainbeste izanik ere, ez zuen urratu sarea. Jesusek esan zien, zatozte eta jan. Eta ikasleetako inor etzen ausartu, ari nor zara zu galdetzera, bai baitzegiten Jesus zela. Orduan Jesusek hurbildurik hartu zuen ogia eta haiei eman zien, baita arraia ere. Hau izan zen, Jesusek ikaslei egindako 3. agertaldia, hilen artetik piztu ondoren. Jaunak esana, Kristau senideok, 3. Pasko igandeko Eukaristia ospatzen ari gara. Jesusek agindu zigun, egizue hau nire oroigarri. Eta hori egitean sinesten dugu kristauok, Jesus jauna gure artean dugula. Ez gutxi hau. Eta gaur, Tiberiades itsasertzean ikasleei agertzen zaien bezala, guri ere agertzen zaigu hemen. Aitormen handia da hau, konturatzen gara gutxi asko.
Jesus hilen artetik bizi berrira piztua eskura ematen zaigula egiaz. Guk ere oraindanik bere bizi berriz bizi gaitezen. Aitormen solemne honen aurrean komeni zaigu gure bizitza arrunt eta apalera jaitsi eta galdetzea. Paskoaldi honetan ari algara Jesusen bizi berria nabaritzen gure eguneroko lanean, harremanetan, astialdian, bakardadean, lagunartean, onaldian eta txarraldian. Galdera hau edo antzekoak gogoan zituen gaurko evangelioa idatzi zigun autoreak. Aurreko bi igandeetan, Jesus hilobian eta etxe batean agertu zintzaien ikasleei. Gaur ordea, ikasleen eguneroko bizitzaren erdian agertzen zaie. Eta hau dugu gaurko ikasgai nagusienetakoa. Jesus hilen artetik piztua, gure bizitza arrunt eta sufrituan agertzen zaigula. Eta guk uste baino gehiago eraldatzen digula bizitzago. Simon Pedro eta bere lagunak beren lurraldera, Galileara bueltatu eta betiko bizimodura arrantzura emanak dabiltza. Ofizioa ondo dakite eta langile onak dira, baina esku hutsik bukatu dute lanaldi gogorra. Egoera hau bete-betean dagokigu guri ere. Besteak beste, gure eguneroko bizitzan gertatzen zaiguna, behin baino gehiagotan, ondo adierazten digu. Bi igande pasatu ditugu, Jesusen piztuera alelujaka pozik oroituz eta ospatuz, eta hori oso ondo dago, oso ondo ere. Kontua ordea hau da. Jesus egiaz piztuaren presentziak eta bere begirada personalak zenbateraino zulatzen gaituen eta argitzen barru-barrutik. Gure sakonetik hartzen algaitu Jesu Kristok. Ez altzaigu Simon Pedrori eta bere lagunei bezala gertatzen guri ere. Gure egunerokora bueltatu eta laster galtzen dugula Jesus piztuaren arrastoa eta eragina. Ez alda egia geure kasa jarduten garela arrantzuan eta bizibidea atera nahian esku hutsik eta bihotz hutsik bukatzen dugula. Honen harira, ez algintuen jakinaren gainean jarri jaunak. Norbait niri itsasia badago, ni berari bezala, horrek fruitu asko emango du. Ni gabe ezin baituzue ezer egin. Eta zein da gure bizitzako porrot galera honen konponbidea. Berriro urrengo igandean elizara bildu gure fedeari nolabaiteko berritu bat, bultzada bat eman eta etxi-etxian beti bezalatsu aurrera jarraitzea, hori alda konponbidea. Neurri handi batean ez aldugu horrelatsu jokatzen kristauok, ni aurretik naizela.
Gaur, egoera honi aurre egiten dio Jesusek, eta beti egiten dio. Jesus piztuaren bizileku eta agerleku maiteena ez dira gure elizak, ederrenak eta hain gureak izan da ere, Arantzazuko eliza ederrau bezala. Ez da ere eliza hauetan egiten ditugun ospaketa eder edo ez hain ederrak ere. Jesus piztuaren bizileku eta agerleku maiteena mundu zabalean gaituen ikasleon elkartea da. Eta gu bizigareneko familia, auzo, herriak eta areago oraindik federa etorri gabe dauden guztiek. Beraz, lehengo elizak gure etxe, lantoki, eskola, kale, ospital, kartzela eta abar dira. Hor probatzen da, ea kristauok benetan Jesus piztuarekin bizi garen ala ez. Eta ia hor geure bihotzak benetan pozten dituen ala ez. Esan dugu Pedro eta bere lagunen antzera egunerokoan erraz galtzen dugula Jesusen arrastoa. Eta arrantzu sare utsekin gertatzen garela. Nola buelta eman egoera honi. Jesusek itsasertzetik galdetzen digu guri ere. Mutilak, neskak, ba duzue arrairik, eta gure erantzuna berak ondo daki, ez. Jesusek hala ere ez die sare berririk eskaintzen. Jesusek ez ditu edo ez gaitu ur hobeagoetara bidaltzen. Ez digu arrantzurako teknika berri bat erakusten. Jesusek geu gerana eta geuk duguna geure betiko material zaharra baliatzen du. Gure ezina, gure axaleko fedea askotan, gure nekeak, gure etsipenak, gure antzutasuna, baina agindu honekin bota sarea txaluparen eskuinaldera. Eta Jesusen esanera jartzen baldin bakera, oraindik orain porrota eta galera zena ustekabeko oparotasuna bihurtzen digu. Baina hori geure etxean, geure herrian, geure familian, geure pobrezian, hau oroitu behar dugu eta fede hau berritzeko eskatu behar diogu jaunari. Kristauok geure urritasunean eta geure pobrezian bizi berritu gaitezen. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du,
sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaintzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesu Kristo gurekin daukagula sinesten dugulako, jainkoaren gana jo dezakegu usterik onenaz. Egin dezagun otoitz kantatuz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eska dezagun Elizaren alde. Aita Santu berria aukeratu asmoz, laster konklabean bildurik arituko diren kardenalen alde. Zure borondatearen arabera, Elizaren zerbitzari evangeliko bat aukeratu dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Komunikabideen alde. Egiazko giza balioen edatzaile izan daitezen gure gizartean, eta pobreenen ahotsa ez dezaten isildu. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Sufritzen duten guztien alde, gure gaixoen alde, Siria eta beste herrietako errefuxiatuen alde, gaur zutez Indian hil diren persona guztien alde. Jesus berpiztuaren presentzia pozbide eta bizi gertadakien. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, gure herriaren alde, Paskoaldi hau justiziazko eta maitasunezko biziera sortzeko argitasun gertadakigun. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Aita, badakigu maite gaituzuna. Entzun iezazkiguzu gure gaurko eskari hauek, maite gaituzula sinets dezagun geroz gehiago. Jesu Kristo gure jaun berpiztuaren bitartez. Amen. Bizitzak erromes garamatza, jauna zure bidez, maitatzearen zauriak zelda, zuk zure eskua dizkide. Jauna
bidali, gintuzun joan ginen, errukiaren misiolari. Oinutsik eta babesik gabe, zure reinuaren pregoilari. Senideok egin dezagun otoiz, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu, jauna, zure Elizak bozkarioz ekarritako eskaintzak eta horrelako poza eman diozunez gero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotzak, jauna kantauzkagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokida, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta eskainia izan den aldi honetan. Bera da munduko bekatua kendu duen egiazko bildotsa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Bera da gure egunerokotasunean bizirik agertzen zaiguna. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Jesu Kristo gure jauna piztu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Fernando gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Eta errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorentz zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honeka, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta gaitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aina zeru eta zarena, santu izaberi zure izena, etorbeni zure reikua, egin bedi zure naia, zeruan bezala urreane. Ema ekuzu gaur, egun honetako ogia, barkatu dure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Eskaintzazu zitentaldia erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna,
gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, bekatua eta eriotza garaitu dituzuna. Biztu zinenean, apostoluen artean agertu eta bakea agurra egin zenien. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue jaunaren bakea elkarri. Jaunoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errukina da. Jaunoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotza, munduko bekatuak entzen duena. Bera agertzen zaigu geure etxeetan, kaleetan, herrietan, geure ezinetan, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sentatuko naiz. Jauna gure jainkoa, bedeinkatua zu. Zeru lurren egile, bedeinkatua zu. Guztien salbatzaile, bedeinkatua zu. Gure zabetzara, bedeinkatua zu.
zion bizigarri, bete katuazu, oze maile bikaina, bete katuazu, balko eta pozgarri, bete katuazu, marko eta pozgarri, bete katuazu. Egin dezagun otoitz. Begira bihotz honez, jauna, zeure herriari, eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu irits dadila aintzaz beteko den haragiaren piztuera hilezkorrera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Etzen ikasleetako inor ausartu, ari nor zen galdetzea. Jainkoa gure artean dabil, ez dugu ikusten, baina fedeak sumatzen du. Ez dago eukaristian bakarrik, bizitzako lanetan, mundua zaindu eta denen zerbitzuan jartzeko lanetan ere hor dabil gurekin. Lanean jarraitzeko adorea eta indarra sortuko dituen janaririk bai aldu zuen. Zoazte, zatozte eta jan. Jesusek behin da berriz egiten digun konbitea. Ez aldugu utsegingo inoiz ere ahaztuko. Agur eta nahi duzuen arte. jauna zuekin, Eta zure espirituaren bedeinka zaitzatela jainko guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakea,